37. orrialdeko 37. ariketan eskatzen digute ataratzeko barrutik aldituzun faktore guztiak. Gogoratu, ez kasu honetan bakarrik, kasu honetan bereziki agertzen diren zenbaki guztiak lehenengo deskonposatu behar ditugula. Hasiko gara, haren kasuan. 3 erro, 16, berriro. Lehenengo, 16 deskonposatu. Da, bider lau, bider berriro. Orain, errotik ataratzeko, pentsatzen baduzue, erroa dala enpaketadora bat, 3 paketeak egiten dituela eta barruan ditugula elementoak. Zenbat bi ditugu barruan bidertzen? Berretzaileak adierazten duen beste, da 4 bi ditugu barruan. 3 paketeak egitekotan, zenbat pakete ingo ditu? Pakete bat, ez? Beraz, bat ez dugu ipintzen, baina beste 2 bat geratzen da barruan paketetan sartu barik. Eta gero, ditugu 3 bidertzen. 3 pakete bakarra ingo dau eta ez da geratuzko sobran ez ebez, beraz, bat hemen. Horan geratzen da. 4 erro, 91, aber 5, B berriro. Lehenengo zenbakia deskonposatu. 3 berlau, bider aber 5, bider B berriro. Orain, paketeak egin. 3 ditugu, 4 paketeak, 3 bat kanpora. Eta barruan, ez da ezer geratzen. 5 ditugu, eta barruan, pakete bat kanpora, baina barruan, bat. Eta 3 ditugu, beraz ez daukagu nahikori pakete bat egiteko, beraz horik barruan geratzen dira. C hemen guian ingot. Erro, 8 aber 5, erro, 2 berriro aber 5. Orduan, biko paketeak inberitugunez, pakete bat bikoa eta beste 2 barruan, eta 2 pakete akuak, beraz, aber 2 eta beste A barruan geratzen da. Renporrako dituko hauek, eta jarretuko dugu bigarren lerrokoekin. 3 erro, 24 zati aber lau. 24 deskonpostuta, daukagu dala 8 bideriru. Hau da, 2 berriru, bideriru. Zati aber lau. Orain, paketeak ingo ditugu. Lehenengo solairuan dauden paketeak, lehenengo solairuan kokatzen dira, eta beko solairuan edo sotanoan dauden paketeak, sotanoan ipini behar ditugu. Bai bikoekin eta bai akoekin paketeak egin daitezkenez, zatiki bat ingo dugu. Urten dau, biko pakete bat. Biekin egindako pakete bat, eta barruan ez dira bi geratzen. 3 ezin da atara, beraz, barruan geratzen da 3. Ak dira 4. Orduan, pakete bat kanpora, eta zatitzen ipintzen dugu, eta beste A bat geratzen da barruan. Bigarrena, erro, 172, zati 75. Lehenengo deskonposatu. Eta gora, hemen ez dugu zari, ez que zelan deskonposatu, oran buruz ez dago jakiterik, eta, hau badakizu egiten ez, eta nik egiten badot, zuek ere alduzu egin. Bai? Dinot, pizkata aztiro igual, baina ziur alduzuela egin. Beraz, orkoian dagoena, da, bideriru berlau. Eta, 75, nahi bat inbaduzue, ipintzen zuen 3, 5, bat. Oda, 3 bider 5 berbi. Eta orain, goitik 2 ez da ataratzen, baina 4 ditugu. Zer alda gertatu? Goiko 3 berlau eta beko 3 simplifikatu aldira. Orduan,
Kenten du gametik hau, eta hemen 3 ipini. Bai? Eta orduan, zema pakete aterako dira? Pakete bat, 3. Barruan, geratzen da, 2 hori eta beste 3 bat. Vale? Eta 5 per 2, pakete bat kanpora, eta behian ez zer geratzen. Beraz, holan geratuko zen. Egiten badugu, simplifikatu barik 3ak, urtengo ziren 2 pakete, 3ko 2 pakete, orduan 3 per 2 izango zen goian, baina geratuko zen zatitzen 3 bat. Eta goian esan ez geratuko. Eta amaitzeko 5 erro, 9 zati, 32. Bueno. Kopetuko tobeto. 5 erro, 9 zati, 32. Hau da. 5 erro, 3 ber 2 zati, 32 da, 2 ber 5. Orduan, 3ak ez dira urteten, 2 5 baino txikiagoa dalako, baina 2 ber 5, ateratzen da kanpora, pakete bat. Pakete hori zatitzen dago, beraz, oranik aldu ipini, 5 erro, 3 ber 2. Usteot, ebazpenetan, liburuaren ebazpenetan, 5 erro, 3 ber 2, zati bi agertzen dela. Gauza bera da, Vale?